Eusko ikaskuntza, jakitez. Eusko ikaskuntzarekin batera, hemen Euskal Herria Irratian kultur arloa. Kulturgintzaren aldizkaria, geure bazterrotan eta kulturaren arloan, azken egunotan izandako zenbait albiste bildu nahi ditugu gure honako saio honetan. 3 gai desberdin dira eta 3 berri ematea egokitu zaio honako saio honi. Izan ere alde batetik 1512-2012 Nafarroa bizirik ekimenetik eta datorren urtean konkistaren 5. mendeurrena beteko baita eta horri begira lanak zertan dauden ezagutuko dugu. Bigarrenik eta Lizarratik hango ikastolak egin duen, prestatu duen liburua eta erakusketa 40 urte bete baititu, 40 artisten lanak eta 40 testu hartu dute ubidea izeneko proiektu errealitate bihurtuan. Ta 3. eunak karritako beste informazioa, Etxepare saria, aurrentzako albunak sortzeko saria da, nahi baldin baduzue ipuin ilustratuen saria, ezagutu baitugu norden irabazlea, Leire Salaberria, Andoain Darrabera, eta behaz 3 gai hauek geure honako kultur arlo honetan. Goazen banan-banan eta 1512-2012 Nafarroa bizirik. 500 urte, datorren urtea, izanen da, urte hurrena, mende hurrena, historikoa, Nafarroren konkista gertatzen hasi zenetik. Hemen Nafarroa bizirik ekimenean talde eta kolektibo zenbait sartua daude, proposamen bat egin dute eta dauneko lanean hasi. Nafarroko gazteluak mugarriztatu, zedarritatu eta seinalatu. Gai hau zer den edo zein asmorekin Patxi Abasolok agertu digu. Amaiur, nafartarren erresistentziaren simboloa, gure oroimena berreskuratzeko bidearen abiapuntua izango da. Nafarroako aitzinako gazteluak seinalatzearen helburua daukagu. Horretarako, gaztelu bakoitzeko zutarri bat jartzea proposatzen dugu. Honekin, helburu bikoitza daukagu. 1. Nafarroako gazteluak non zeuden markatzea, beraienganako errespetua eta kontserbazio berma dezan. 2. Nafarroako oroimen historikoa berreskuratzea, kasu honetan, antzinako defentsa sistemaren bidez. Patxi Abasolo, Nafarroa bizirik ekimeneko eleduna, historiadorea bera, datorren urtean izanen dira, ospakizun handienak, gauzak nola doazen, nola prestatzen ari diren ezagutu nahi dugu, arlo akademikotik, jakintzaren arlotik alde batetik, baina arlo sozialetik ere gizarte aldera ekimenak eramanez ere ari dira. Gauzak zertan daude, Patxi Abasolo? Bi ikuskera kontrajarriak edo diferente horiek, ez? Guk alde batetik esan behar dugu, eta hori polita izan da, herri mugimendua izan zen hasieratik sortu zena, eta ez bestei aurre egiteko, ez? Eta guk gure dinamika propioarekin, eta inkluso kronologikoki batzorde ofiziala eta hori gero etorri zen, ez? Eta gu ez gara erantzuten etengabe horiei, ez? Garbi dago badagoela bi ikuskera diferente eta problema da ikuskera bat, hau da, 500 urte hauetan Espainiar eta Frantziar historiografia izan duen tokia handia duena eta baztertu egin du bestelako interpretazio horiek, ez? Batetik historialari profesionalak beti autua egin dute historiografia ofizialaren alde, baina honetan ere herriak ordezkatu du bestelako profesionalarekin, ez? Jimeno Jurio bezalako jendea, eta inkluso profesionalak Manes Goienetxe bezalako jendea, baina beti izan dira minoria bat izateatik, baina gaur bai izan dezakegu jendea baduela bi bide horiek jorratzeko aukerarik. Ez gaur egun badago ja bestelako bide hau
gu edo Navarralde bezalako elkarteko historialariak jorratu dutena ja badago bide hori egina. Eta orduan Naparro gau bauko aukerarik gure burua jazteko, ez? Lehen agian bazen bide bakarra, ez? Zegoen oso monopolizatuta, ez? Baina gaur egun jendea baditu materialak eta baditu referenteak eta orduan problema hori ez dago. Bai, arazoak izango dugu mai batera llegatzeko, ate asko itxita ditugulako, baina kalean ikustut eztabaida hori badagola, ez? Hori ikuskera diferenteak, eta gero historialari profesionalak eta herri mugimendua, hori ere polita izan zen aurreko iraileko Navarralde antolatuko kongresua zebat egin zuten bi eremu hauek. Gonbidatuak izan ginen, eta bestetik Navarralde bada 1512-2012 Nafarroa bizirikeko kidea. Eta orduan, uztarketa hori badago emanda. Hori bai, 500 urte hauetako akulturazio prozesuari buelta emateko hankamots da historialarien gune hutsa, ez? Beste parametrotan bizi dira, eta orduan herri mugimendua ezinbestekoa da kalera ailegatzeko, ez? Eta orduan, uztarketa horretan sakondu behar da. Eta gero bukatzeko 2012koa hau importantea da, ze bestelako ekimenak sortzen ari dira. Agian Ordiziako nazioarteko herri txapelketa eta hori guztia egin zuten agian egiteko asmoa duten, Navarraldek egingo du kongreso bat, eta orduan guk esaten duguna da, eragile guztiek egin behar dute bat gure euritakoaren menpe edo azpian, gure logoa eta gure aldarrikapenarekin, eta gero bere autonomiatik bideratu, baina jendea ikusi behar du guztiok daukagula helburu bera, ez? Eta nik uste dut uztarketa hori polita egiten ari gara, ez? Navarralde bezalako jendea badago barruan, besteekin ere harremanetan gaude, eta guk egingo dugu da dinamizatu, uztartu hori guztian, eta gero gorde bi asteko egitasmo potente bat, zentrala izango dena, oraindik ez dugu erabaki, baina hor ikusten dugu uztaila izango dela Iruñean, eta du hor izatea, dinamika hori guztiak bat egingo duten gune potentea, ez? Eta nik uste dut asmatzen ari garela poliki-poliki, hainbat medioetan oihartzunik edugulako, baina nik uste dut asmatzen ari garela inkluso lan prozedurarekin, ez? Alde batetik dagoena da, Nafarroa bizirik, ekimenetik, Navarraldetik eta egiten ari diren lana, bestaldetik badira ospakizun ofizialak, ala ari dira prestatzen. Eta hoietaz berririk ote dagoen edo zer dagoen jakiterik, horixe da galdera erantzuna Patxi Abasolok. Haien gunetik jaso dugu, orain badakigu martxoan egingo dute kongreso bat, martxoan, kongreso bat egingo dute, eta nik uste dut soberan dutela bosgarren mendeurrenaren ospakizuna. Eta zeiatuko dira alik eta azkarren pasatzen, eta nik uste dut hainbat eremu gu irabazi egin dugula, kongreso horretan jarri egin dute Nafarroaren konkista, Sanzek aurreko hilabetean aipatuzun konkista, eta duela 4 hilabete ez, eta nik uste dut hainbat kontu aurreratu dugula, PP agertu zen parlamentuan, kesati edo gaizki bidatu duelako UPN asunto hau, eta nik uste dut egingo dutela alik eta gutxien azkarren berez kongreso honetan parte hartzeko doainik izango da, zezurazki bestela izango lirateke 4 katuena, eta egingo dute izango da, kongreso potente hori, beti antolatzen dituzte erakusketa horietako batzuk, eta gehiago ez dakit ere egingo duten. Berez, Espainian antolatuko dute 1812koa ere hemen ezin dute ospatu, ze kriston kontrasana sortuko lirateke, ze klaro izan zen lehenengo Espainia konstituzio liberalak, lehenengo aldiz indargabetu zituztena gure foruak, eta orduan, klaro, hemengo gobernuak ospatzea hori, eta orduan kendu dute hori, eta orduan egin dute 1212, 1512 eta 1812 egingo dute Espainian. Eta orduan badaude pizka harrapatuta, historiak harrapatuta, ez? Datorren urtean koinzidentzia izanen da, baina badira beste urte hurren batzuk, eta 1212ko gertaeran, Navas de Tolosako haiek ere
Ez dakigu aldi berean edo bentsat ospakizun ofizialetan sartzeko asmoa agertu da. Horri buruz zer dagoen jakiterik balego, Patxi Abasolo. Berez badute bi batzorde diferente, jorratzeko gai bat eta bestea. Horrengo kongresuan ez dute landuko gai hori, eta orduan ez dakigu zer egingo duten. Osea, izango da konkista, ez? 1212arekin ez dakigu zer egingo duten. Baude bi batzorde, eta orduan ez dakigu zer egingo duten, edo... Ez dakigu, informaziorik ez daukagu. Eta inkluso batzorde horren inguruko jendeak ere ez dakiz zer egingo duten. Eta orduan azken finean da oso, ez dakit, nik uste dut arrapaladan ari direla, berez, aurreko irailean antolatu zuten, Navarraldek antolatu zutenean, aurretik haiek antolatu zuten ere kongreso bat, eta gorde egin zuten arratsalde bat maingurua 2012ari begira zer. Hori oso esanguratsua da, ez? Haiek ere ez egiten oso ongi. Eta orduan, antolatu zuten arratsalde bat maingurua, zer antolatu zer egin 2012an, ez? Ideia jaso, eta orduan ikuste dut nik haien buruan jartzen banaiz, badaude ja 2013en esperoen, izan da patata bero bat haientzat, seguro. Eta ikusten ari da, ez? Gure jendearen aldetik erantzuna, gure lehenengo liburu agortua, Mendebaldeko herrialdetatik etengabe deika, atzo telebistan egon ginen, eta algortan, larra betxun itzaldiak, legution, eta orduan ikuste dut, gaia bera gaindituko duela, ez? Hemengo gobernua, komentzituta nago. Patata beroa, haientzat. Kulturarloan ari gara hemen Euskal Herria irratian, eta urte hurrena, beste oso perspektiba batetik orengo honetan. Ekoizpene kulturala zalantzarik gabe, hortik jo nahi izan dute Lizarra ikastolan euren 40. urte hurrena betetzerakoan. 40 urte bada urte bakuitzeko artista bat eta idazle bat edo testu bat. Eta ondorio izan da liburu bat eta erakusketa bat prestatu dutela. Eta ubidea dute gai orokorra, gai iradokitzailea. Azalpenak eta informazioa Lizarrako ikastolatik Josu Reparazek. Arte erakusketak biltzen ditu Euskal Herri osoko 40 artista oso esanguretsuren artelanak, eta hoiek ubidea emaniko ideia honen inguruan egin duten garapena. Badira artistak ulertu dutenak ubidea aldaketa prozesu bezala, beste batzuk ulertu dute hori sormen prozesu bezala, badira beste batzuk ubidea bide bezala ulertu dutenak, badira hori ez, ibaizka edo itxasoa bera bezala ulertu dutenak, beste batzuk eman dute protagonismoa jokuari, beste batzuk argiari, bada denetatik, ez? Hizkuntza oso ezberdinetan eginiko artelanak, soporte desberdinetan, baita ere tamaino desberdinetan, eta didan bezala Euskal Herritik, eta horretako 40 artista oso esanguratsuk egin dute bere ekarpena. Bestetik, ubidea izeneko liburuak biltzen ditu 40 artelan hauen irudiak, eta beste kultura munduko 40 pertsonek egin dituzten beraien ekarpen literarioak. Pertsona hauek gauza bera egin dute, ubidea gai hartuta, beraiek garatu dute, beraien hori ez, hausnarketa egin dute gai horren inguruan. Eta sortu dugu liburuan elkarrizketa bat artelanak eta literaturaren artean. Pertsona hauek, esan duan bezala, torri dira oso esparru ezberdinetatik, literaturatik da talderik handiena, Bernardo Atxaga, Arkaitz Cano, Juan Jolas Agarre, Itxaro Borda, badira beste batzuk, kazetaritza mundutik etorritakoak, Feliz Maraña, Alicia Gómez Montano, arquitecturatik Patxi Mangado, sukaldaritzatik Andoni Luis Aduritz, musikatik Kepa Junquera, Aurelio Sagazeta, Teresa Catalán, antropologiatik Teresa del Valle, hainbat eta hainbat pertsona oso arlo ezberdinetatik etorritakoak eta ekarpen oso interesgarriak egin dizkigutenak gure 40. urte hurren honetan. Ubidea izeneko lana, testuen egiletako batzuren izenak aditu ditugu, erakusketan ikus litezken lanen egile batzurenak ere aipatu dizkigu Josu Reparazek. Nestor Basterretxea, Manu Munerri handiko etxea, Jesus Mari Lazkanoren obra oso on bat, Jose Ramon Amondarain, Nafarrak daude Xavier Morraz, Alonso, Osez, Salaberri,
Muro, bueno, Txillida Belzuntze, Pello Irazu, Txomin Badiola, Elena Zintz, bueno, hainbat eta hainbat artista benetan oso esanguratsuak eta hori ez, bakoitza bere hizkuntzan benetan maisua dena eta oso persona ezaguna direna, ez bakarrik hemen gure hartan, baizik eta hemendik kanpo ere. Ubidea, uraren bidea noski, eta iradokitzailea, sugerentea eta artistak eta idazleek gustora hartu dutena, eta egin batean ere metafora bat, noski ikastolaren, Lizarra ikastolaren ibilbidearena. Ubideak irudikatu nahi du hori, ez, kontzeptu zabal bat. Alde batetik ikastola bera Egai baiaren ertzean, ubidearen ertzean hasi da 40 urte hauetan. Bestetik, Lizarra ikastolak ere euskarari bide eman dio, ez? Hemen Lizarran da Lizarraldean euskara galdua zegoen 1800 mende bukaera aldera, eta, bueno, orduan ikastolen sorrerarekin, euskarari bide eman zaio, eta, hori ez, komunikazio hizkuntz bilakatu da, poliki-poliki, bezaletik ikusten dugu hori ez, historiak ere baduela bide bat, eta jolastu nahi izan dugu kontzeptu horiekin, eta egia da, bueno, kariño handia jarri diogula eta ilusio handia jarri diogula proiektu honi, baina jaso duguna bai artisten gandik eta baita ere beste kolaboratzaileen gandik izan dela, hori, izugarria eta benetan gaude oso pozik emaitzarekin, eta, bueno, azken esan dezakegu Lizarra herria eta ikastola bera eta gure hizkuntz eta hezkuntz eredu hau bera direla protagonista liburuan. Hirugarren gai bat ekarri nahi dugu geure gaurko kultura arlo honetara. Hirugarren ildoa alegia. Etxepare saria, aurrentzako albumak sortzeko saria da, ipuin ilustratuena. Egia esan hasiera batean duela 7-8 urte, haur eta gaztendako literatur sariketa gisa agertu zen, gero ja espezializatu literatura genero honetan, beka bezala, orain berriz azken urteotan lehiaketa edo sariketa moduan antolatua. Bada, ezagutu dugu 2010ko edizioaren irabazlea. Hilabete gutxi barru aterako da argitara emanen dute lana. Elkarlanean hemen euskara zerbitzua duten udal eta mankomunitateak Nafarroko entidade lokal asko. Euskara bideren laguntzarekin eta baita Panbila argitaletxeare konprometitua zeregin honetan. Gorka Iriarte izan da arduratu dena saria nori eman zaion ezautzera ematen. Arbizun, aritzen da bera, euskara teknikari lanetan. Egia esan epaimaiko batek Mikel Balberdek idatzitako testua irakurri du Gorka Iriartek. Artista berri eta berezi baten eskua nabaria da. Eguneroko gauzei begirada desberdin batekin so egiten diena. Euria, aterkia, mendiak, kalea, etxeak, ohiko elementuak dira gure inguruan, baina egileak halako ukitu magiko bat eman die, ez fantasiaren bitartez, baizik eta errealitatearen beraren poetikotasuna azpimarratuz, formen eta koloreen bitartez. Koloreen gama soila da, nahita, gure paisaiarekin bat datorren sobritate bat aurkezten du, egun euritsuetako argitasun eskaz horri zuko atereaz. Eta irudien konposizioak ere oreka eta originaltasuna erakusten ditu. Horrek guztiak, testuaren lirismo iradokitzailearekin batera, Etxepare sariaren merezidun egiten du euria ari duenean lana. Hortaz, euria ari duenean izeneko lana saritu dute, horren egilea bai testuaren eta baita irudien egilea Leire Salaberria da. Andoa indarra da bera, arte ederretan, lizentziatua Barcelona aldean bizi da eta ilustrazio munduan ari da lanean. Leire Salaberria. Komentatzea liburuan ideia sortu zala Bartzelonan, han euri gutxiteu, euria intzun egun baten pentsatu nun. Euskal Herrin beti euripen biziga ez eurian ingurun ipui bat inbarret. Eta hola sortu zen ideia, eta historia simplea da neskato bat bere txakurrakin, eta, kontatzen digu, lehenengo pertsona nola bizun egunerokotasunean euria. Nola dian behantzako euri egunak. Baina, modu divertigarri baten, eta beti gauza negatiboen alde positibo ikusi ez. Eta hori da aldarrikatzuna azkenean liburuak.
Eta irudialdetik, irudialdetik teknika asko desberdina landu ditut. Eta, ikus daitekenez, kolaxa, arkatza, akrilikoak, da hemen denatik gaztuta. Eta, behin da berriz errepikatzen kolorea igual beltza izangoa, kasu hontan, nola ekaitzataz aigean eta auriataz, ondo zetorren, ez? Eta nik uste gaina, beltzak emate joela indar bat, ez, irudiei. Agian ez dugu ibiltzen askotan umentzako, baina kasu hontan, uste tondo bat horrela. Beak nola bizun euria. Osan nola esnatzean eta aitak emate kotxean, eta nola ikusten duen bera izpaigiak jartu zaizkoela euria ditu nian, eta anekdota txikik egunero bizituzunak, hoi da historia. Eta orduan da, alde batetik historia eta gero irudiak. Osa, ritmo mailan dago txuria alde baten testua eta gero irudia. Orduan, bi gauza zuaz ikusten. Osa, maketazioa aldetikan. Baina historia simplea da, euri egun eta zitzeiteuna. Zeren euria agian jende asko negatibo bestela ikusteu, ez, euria iteula, eta umiak askotan alde hortatikan ematiote beste puntu bat, ez da, zei bertigarria izan daiteken euria iteunen ere, ez, putzutan saltoitea edo, zen gauza. Pixkat behiatu nahi du hori nola bizitzan pasatzean gauza txarrei, aurpegi honakin eta irrifarre batekin ikusita, beste zentzu bat eukitzutela, ez. Eta hori da, alde positiboa hori. Hiru ildo izan ditu gure gaurko kulturarlo honek. Alde batetik Nafarroko gazteluak eta konkistaren 5. mendeurrenari begira, Patxi Abasoloren esanak Nafarro bizirik ekimenekoak aditu ditugu. Lizarraldetik ondoren albistea, han 40 urte bete baititu Lizarra ikastolak eta erakusketa eta liburua atera baitute eta prestatu dute. Ta azkenik Etxepare sariaren irabazlea Leire Salaberria eta haren lana euria ari duenean ezagutu ditugu. Hemen egin dugu kulturarloa Euskal Herria irratian eusko ikaskuntzarekin batera. Kulturgintzaren zabalkunderako saioa. Eusko ikaskuntza, jakitez.